Herrietako hauteskundeen azken berriaz gain, astearte gizan ere aipatuko dugu gaur, barda handizki ospatu zuten Uztaritzen Lapurdin, Baxe Nafarroan libertimenduaren aldi dutelarik. Arratsaldeon Siberutik Ozazeko plazatik, maskaradekin aintzina segitzen dute hemen erri apirilaren 26 arte, eta asteburuan altzirikun izanen ditugu. Ongi etorri deneri! Sandra Pereira intsumituen zerrendaburua izanen da Baionan, eta gaur aurkeztu du hautagaitza. Baionan beraz, 5 hautagai izanen dira herriko bozetan aurrez aurre. Toujours la question du logement, parce que la question du logement, ça reste la question primordiale. Baiona herrikoia, ekologikoa eta solidarioa nahi dugu. Gure lehentasuna etxe bizitza sozialak dira, doako garraioa eta zerbitzu publiko gehiago dio. Donc ça s'appelle les services publics pour faire court. Ezkerreko beste bi hautagaitza daude jada Baionan. Jean-Claude Iriarte Abertzalea buru duen zerrendak ezkerreko sentsibilitate ezberdinak bildu ditu aurten, eta parean izanen du Angi Etxeto sozialista. Ezkerra berriro beraz oso zatituta aurkeztuko da 3 hautagairekin. Frantzia intsumituen ideiak beste zerrendekin ez zirela ordezkatuak dio Pereirak. Offre politique sur la ville, c'est une ville populaire Bayonne quand même. Jendea eskaintza honen zain zegoen, Baiona oso herrikoia baita eta Melanchon bigarren izan zen Ipar Euskal Herrian. Zerrenda hau beharrezkoa zela ikusten genuen, nabarmendu du. Miarritzen eskuin muturraren hautagaiak bere hautagaitza kendu du, Michel Fourniek zuen zerrenda oraindik osatu eta tirabirak izan ditu Bilgune Nazionalaren zuzendaritzarekin. Konfiantza eskasa omen eta beraz, iduriz, eskuin muturrak ez du zerrendarik izanen herrietako hauteskundeetan Miarritzen. Errugabetzat jo dituzte korrikan Irun eta Hendaia lotzen dituen Santiago zubia zeharkatzea laguntzeagatik auziperatuta zeuden 7 lagunak. Pozik auziarekin zigorrik ere ez dutelako jasoko. Ez da inorentzat segida penalik izango, beraz balorazio positibagoak ezin zen, hori zen gure eskaera, hau da konstatatzea doziera horretan ez egola inungo elementurik auzitegi bat zera ere mateko, eta auzitegiak segitu gaitu. Beraz gu pozik gaude, nola ez. 2024ko martxoaren 14an korrikako lehen egunean migratzaile batzoi muga pasatzen lagundu zietelakoan, antolatutako taldean migratzaileak Frantziara sartzen laguntzea leporatzen zieten. 10 urteko espetxe zigorra jaso zezaketen. Epaiketa urriaren 7an egin zen, eta epaia abenduan jakinaratzi behar bazuten ere atzeratu egin zen. 7 auzipetuetatik 6 zigortzeko eskaera egin zuen prokuradoreak 1.000 eta 1.500 euro arteko isunak eskatu zituen. Kargu gabetzea galde egin zuten ordea auzipetuek, horregatik pozik azaldu dira erantzunarekin. Lehengo erreakzione bezala pozik eta eskertzeko momentua ere, alde batetik juridikoki abokatuek egindako lana guztia, baina bestaldetik ere, azken 2 urte hauetan, milaka eta milaka pertsonak mobilizatu direnak, izan mobilizazioetan, autoinkulpazioetan, izan individuala edo kolektiboa, eta ikusten dugu argi eta garbi mobilizatzen balin bagira eta borrokaren bitartez ere, itugula berri honak gaur bezala. Izan ere, Jakus izeneko autoinkulpazio kanpaina jarri zuten martxan. 5.000 lagun inguruk beren burua erruduntzat jo zuten eta horiek guztiak eskertu nahi izan dituzte auziperatuek. Bidaso honetan gutxienez 9 pertsona galdu dutela bizia eta guk honen aurrean borrokatu beharko dugula hori ez berriz gertatzeko. Beraz guk dei egiten dugula aurrera begira segitza lanean, segitza borrokan eta albada kolektiboki denok eskubidea berdinak izateko. Me ven in vendeloi per la cortina. Una hemen Elinberri, euskara eta gaskoiera nahasten dituen ikusgarria. Primael Mongozi, Oseko semea, eta Pantxis Bidar Azpandarraren eskutik.
jo batzuetarat, garai batez noven populania eta zen garai horietat, gure beste independentzia mota baten garaietarat itzuli gira, eta horritaraziz ere, eskualdunak eta kaskoinak edo bat gula zerbait aman komunean, eta beti usu oposatzen dugu, piskat bi auzoak bezala, hor bat abestean kritikan, eta gu pentsatu dugu, hor bezala agian ikustea zer dugun aman komunean, eta zer galdu dugun, eta zer dugun berriz rekuperatzeko, bat abestean kontra ibiltzeko ordez. Basati deitzen naugute. Rodez eta Oksitaniako Tolosan aritu eta Euskal Herrian ere elgarrekin jo dute, hemen bezala Baionan, Luna Negra aretoan, Zubiak, Ororen buru, hurbilekoak garelako. Kusinak, anaiak, aizpak, ez da nola jan behar den gaur egun, baina bai, hori da, ahunt, toponomiak erraiten dauku hori, aspaldi ikusi dugu, ohitura berdintxoak ginituela, errantza harretan, eta ikabiatu ginen pixkat, errantza batzu haman komunean dugula, beste hainizek bezala, unibertsala da pixkat, izakia unibertsala da, baina guk badugu zerbait, elgarrekilakoa, jogatzekoa gure ustez. Nahasketa aberasgarria beti eta ikusgarri honekin molde edera gaskoiera sustatzeko Baionan. Un uste petit niveau que arribam a mushatabe la realitat historique et culturelle de la ville de Bayonne dans aquest projecte. Ikustia gian gure problematika horiek pentsatu baino zabalago direla ere, badakigu, espaldi ez girela bakarrak igora hortan eta nola gure hizkuntza, partikulazki, eta gure izaera, nortasuna ez estatu den emeki menden poderioz. Ez da beti naiz eta batzuetan frontala izan den ere, baina emeki olako dilusio bat senditzen dugu eta beraz ikustia besteek ere biziki erreski ulertzen gira azkenean. Batzuetan olako ez da baida baituzu frantses jakobino batekin, ez zaitu ulertzen, pentsatzen beti pleni eta beti martirizazio batean zirela. Elin berri Baionan, baina baita ere barnekaldean hemen bezala Arrosan kolaborazio aberasgarria ekarpen handia. Egoera berean den bere hizkuntza galdu, bere rekuperatu behar izan duen eta ahal bezala transmititzen saiatzen den batekin elgarru lertze bat eta azkenean bongo musikazarik gira pixka bat, baina asko politika egoeraz ere, gure eztabaida gehienak hortan dira, eta noiztenka norbaitekin ados izaitea eta ulertua izaitea honek egiten du ere. Gaskoinak eta euskaldunak kantu zelgarrekin, hortziralean Urrustoi Larrabilen, larumatean Azparnen, igandean Oiartzunen eta asteartean Donostian. Itxasuntzirik gabeko marinera Untzian gora dukire bela Dantzanari haizearen zirimolan Nunbiluan eta jakin nola Astearte gizen, ahondizki ospatu dute Lapurdiko hiriburu ohian. Umoreak, salaketek tokia izan duten ola ez, jauteriak direlakotz eta dena edo libro baita olakoetan. Artzaro festivalunekin Uztariztarrek ongi zaintzen dituzte euskal ohiturak, aurten ere irudi eta momentu atseginak, denbora goxoa elgarrekin iragaiteko, jaun andreak Egon Piskor, eta bihar arte gozatu.